Benetan, azken urteetan bideo egiten dugunez, putada bizka bat da, sorpresak egitea hemen programa honetan, bideo ikusten baduzu, argi eta garbi ikus dezakezuelako zer daukagun edo ze aldatu den edo ze antulatu dugun. Eta kasu honetan, argi eta garbi ikusten duzu, nire aurrean dagoen pertsona ez dela Borja Arbosa. Nola ez nazela Borja Arbosa? Ez Sara Borja Arbosa. Nola ez nazela Borja Arbosa? Uste dut ez. Nork dino ez nazela Borja Arbosa? Bueno, zure nana, adibidez. Baina ez dago hemen, orduan zeuk ez dakizu. Bueno. Imaginatu multijugos pozio hartu dudala Harry Potterretik. Uste dut ez. Dena den, gonbidatu berezia, mikrofono muteatuko dizut nire txanda derako eta gero ja aurkeztuko dizut. Baina Borja Arbosa, no? Ez Sara Borja Arbosa eta muteatuta zaude. Borja Arbosa edizionetan ez da gurekin egongo, azken egunetan aita izan delako, eta erabaki dugu, baimentxo bat emango diorgula, atxeden bat hartzeko eta bere alaba berriaz gozatzeko ere, berriaz, lehena dena. Orduan, ezer gehiago esan gabe, besarkada eta musu handi bat bidariko diogu bai Borjari, bai Miren eta Martina neska jaio berri den neskatxoari, eta zorion handi bat guztioi, espero dugu dena ondo jatea lehenengo egun hauetan. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta orain bai, berrien atala azteko momentua da gure gonbidatu berezia agurtzea eta kontatzea nordan. Bera ja esan du, ez dela Borja Arbosa, edo bai, ez dakigu. Borja Arbosa da, ez da Borja, ez Sara Borja Arbosa, ez. Ongi etorri gaming rumera, no. Ez. Hau ez tala nire programa. Gaizka Carmona, arratsaldeon. Arrastion inigo zendino. Zeran zaude, nola hartu duzu sarean lehenengo minutu hauetan? Basikoki ikusi izan doana da, sarreran hau oso desberdina dela guk egiten dugunaren aldean. Bai. Guk egiten duguna desfase oso handi bat da sarreran, eta hemen ez dago desfaserik. Neuk desfasea nahi dut. Horretara ohituta nago. Eta desfase gabe, neuk ez dakit zer egin jada. Berrien atalan egin barko desfasea? Ez, esango dizut saio hau nahiko lasaia eta nahiko moderatua dela. Lasaia zuretzat izango da. Neuk monster bat dekot benatan. Bai, Zainetan dekot. Nabaritzen da. Bueno, ni nabaritzen dut alojo. Neuk dekot elektrosok eta zeuri falta jatzu. Ez, benetan esan da. Ez. Bai, hori izango da gure gonbidatua gaur, gaizka gurekin komentatuko du berri teknologikoak, ez dakiten asko informatu zaren berri teknologikoiei buruz. Beno, gidoia neuk egin dut. Ja, bota digu. Bai, lehenengo pullita ja hor. Bota digu. Zeuk ulertzen dozu, inigo, zeuk ulertzen dozu pullita. Bera, sakrifikatu da guztion onurarako eta gidoia. This is Esparta. Bai, bera gidoia egin du. Txalo bero bat. Bera gidoia egin duelako. Esan dozu bat. Bien, oso ondo. Bueno, horrela gaude. Esan dotzu desfase izango dala, neunagolako. Ez izatez sarean zehar desfase izate, basik eta neunagoelako. Orduen, hau desfase izango dala, badakizu aurretia azia da. Saiatuko gara gutxi gora bera betiko sarean zehar egitea.
Bueno, betiko sarean zehar bai izango da, kasu askotan topatzen dugulako, ditugulako berri gutxi, osea, batzutan ez dago berri teknologiko gehiagirik, orduan Esparru guztietan gertatu da. beste arloetara joaten gara, edo beste gauza batzuk komentatzen ditugu. Kasu honetan, bideojokeen arloan bai izan dugula kontu interesgarriak. Arazoa ez da beste arloetara joan garenik, baizik eta ni nago ala hemen. Orduen, bideojokoen inguruan hitz egin behar da. Vale, Basikoki. bideojokoen inguruan hitz egingo dugu, gainera azken egunetan, gertatu delako ekitaldi nahiko interesgarria, Euskal Digitalen zuzenean Twitchen eman genuena, Eta YouTubeen ikusi aldo zue? eta YouTubeen hor daukazuena, State of Play, ekainekoa, konkretuki, esan zuten PlayStationekoek, bueno, State of Play honetan, VR2, kontsolan izango dituzuen, jokuei buruz, hitz egingo dugu, State of Play honek Summer Game Fest nola dituko negan, hori feria edo, feria bai. Ekitaldi barruan. Bai, hori, egin ekitaldaren dute. barruan sartu daiteke ja da, izatez kainaren 9an hasiko da, guretzat ez dakit hasi den zuentzat ja da, baina hasiko da izatez, Bai. 9an, eta gaur dela ekainak 3, Gaur dela ekainak 5. gaur bueno, Twitchen basauzie, gaur ekainak 3 da. Beste toki guztietan basauzie, ekainak 5 edo aurrerago. Gauza da, izatez egin dala State of Play. Baina ja da sartu dute Summer Game Festaren barruan, eta izatez jarri dute logo amaieran gainera. Bai. Orduen, zein da arazoa, esan da bela, inigok esan dauan moduan, PlayStation VR biaren inguruko gauzak aurkeztuko dira, eta jokoak, eta batzuk badakizkizue, eta beste batzuk ez, eta gustatuko jatzue asko, eta bar. Baina zer egin dabe, boom, 28 minututan, gutxi gora bera, 12 joko nahi duzuen guztia emango dizuegu, eta horregaz, pozik ez bazauzie gehiago. Vale, berpaso egingo dugu, egia da lehenengo 5 VR buruz izan zirela, beste guztiak joku normalak, ez direla errealitate virtualeskoak egin zituzten, orduan, birpaso egingo dugu izenburu guztien... Ez deko zu sintonia bere ziren bat honetarako. Ez daukat. Orduan, birpaso egingo dugu eta komentatu dugu gutxi gora bera ze iruditu segun, edo konkretuki ze iruditu zeizun, niri guztiak ondo iruditu zeiztiako, batez ere ez daukadalako PlayStation berriena daukadana nire etxean da PlayStation 2. Neu dekot laua, ez dekot bosta, eta ez dakot VR-a. Eta ez dut inoiz jokatu VR-an. Vale, zerrenda orduan jarraituko dugu. Resident Evil 4. Resident Evil 4. Izatez aurkeztu da Resident Evil 4 VR kontsolarako, edo periferikoaren txako, bereziki, eta honen inguruan zer esan dezakegu, aurkeztu zala duela urte bat, pare bat urte inkluso, eta, dagoela nahiko ondo egina, egin dutela remaster eta esport, ze aurkeztu zan momentuan esan zuten port bat izango zala, orduen, klaro, zer esan nahi da horrek, grafiko berak, jugabilitate bera, guztia berdina. Eta ez zeukan inolako berezitasunik, ez hobekuntzik. Eta honen bitartez egin dutena da, venga, bale, emango dizuegu nahi duzuena. Resident Evil 4 remaster VR. Ale, zuentzat, hartu. Izatez, esan behar da State of Play hau izan dela nahiko... nola esango dugu hau, for fandom edo. Osea, jendeak eskatzen ebana, eman dabe, atera dabe, eta sortu dabe, eta gu gauz oso pozik. Eta ikusiko duzue orain aurrerago, egiten dugunan errepasoa, benetan atera dituzterako gauza oso politak, eta ez dalako egon ezer, bideokorik ez ezer, denbora betetzeko edo. Eta 8 minututan aurkeztu digute nahi izan duguna, eta behar izan duguna, eta eskatzen ibili garena, eta 8 minututan. Osea, benetan, PC Gaming Show, Future Game Show, laburtu aldirez konferentziak. Osea, laburtu aldirez ekitaldiak, eta ez duzu egin behar, 3 ordutan, 2 orduko, venga, denbora beteko dugu pizkat. Vale. Eta Resident Evil 4 buruz esan duzu konkretu. Resident Evil 4-aren inguruan esan dut, hori, zehazki, eman digutela, nahi izan dugun, hartu dabe Resident Evil 4, eta port bat egin beharren, egin dabe remaster bat VR-aren txako nahi duguna. Resident Evil Village. Honen inguruan, ez da portik, remasterik izan, basikoki hartu dabe joko berdina, port baten inguruan edo hitz egin denen ibiliko gineateke kasu honetan, hobeto esan da.
Resident Evil Village hartu dabe jokoa tal cual, grafiko onenak dauzenen artean, eta sartu dute beldurrezko esperientzia hau zuzenean PlayStation VR bi perifericoarentzako. Eta claro, Resident Evil Villageek izatez ja beldurre ematen badau, imaginau hori hemen aurrean. The Walking Dead Retribution 2 B. Esan dezaket, bereziki, hau izan dala gutxien gustatu zaidana. Osa, The Walking Dead Retribution B izatez, The Walking Dead seriaren inguruan ari da, logikoki, baina grafikoki egiten eta ikusi dugunaren trailerren arabera eta bar mobilitatearen inguruan baita behitze egiten, ez da honena, baina oso urrutitik. Zain dudana da, The Walking Dead serie bezala dau nahiko ondo, eta ez dut, izatez duela hainbat urte barkatu, izan eban bere boom edo bere une famatua, eta orain ja ez deko hainbesteko famarik, baina ala da guztiz be, The Walking Dead da saga mitiko bat, edo serie mitiko bat, eta hau egita bideoko batekin ulertu dezaket pre-alfa bada, edo alfa bada, baina mesedez esatera horrelako joko bat Resident Evil Village 10.000 aldiz hobeagoa den bitartean. No Man's Sky, VR. Kasu honetan gertatu da pizkat The Walking Dead Retributionen kontrakoa. No Man's Sky atera zan bideoko moduan, eta, da bideoko bat, logikoki, eta jendeak sartu zion mota guztietako puiak eta kejak eta denetarik. Osea, publikoari zitzaion gustatu ezer. Baina joan ziren hori updateak edo aktualizazioak edo dena delakoa sartzen, eta jugabilitate metodo gehiago, eta hobeto eginik, eta mobilitate handiagoa, eta grafiko beagoak, eta bar, eta azkenan bihurtu da joko oso on bat, hasieran jendeak txarrenaren inguruan kalifikatzen eban bitartean. Baina, claro, jendeak ja, astu eban pizkat. Baina No Man's Sky izatez da joko oso ona gaur egun, momentu honetan, hau esaten nahi nezen momentuan, eta VR-rentzako egitea izatez oso ideia ona da. Zergatik, No Man's Skyak dekolako puntu oso garrantzitsu bat dela nola eginda dagoan mundua, edo. Hau da, paisaiak, koloreak, koloren paleta, bereziki, eta nola sortuta dagoan, hori, animalekin, monstruekin dena dalakoakin, eta da guztia oso polita. Orduen, hori izatea VR-en, izan alda, salto oso handi bat, No Man's Sky, izatez bideokoarentzat. Eta azken VR izan zela Horizon Call of the Mountain, barkatu. Hau itxarten ari neban, denbora luzez, ez hainbesteko denboraz, izatez aurkeztu zan duela 4 hilabete edo 5 hilabete, baina irakutsi ziguten trailer oso labur bat, eta nik nahi neban gehiago, eta guztiek nahi genuen gehiago. Eta aurkeztu da, amaieran, jugabilitatea, aurkeztu da PvP-a, baita be, eta aurkeztu dira, hori, trailer gehiago. Historia da pizka paraleloa, orduen joko originaleko baita, Horizon Zero Dawn eta Horizon Forbidden West sekuela agertzen diren pertsonaiak, kasu honetan direz, bigarren mailako pertsonaiak, ez dira protagonistak, baina bai agertzen dira. Eta garrantzitsua da hori, zatez, sortu aldutelako historia berri bat zerotik VR-en mekanika guztiak berri sartuz. Baina, nik uste dut izango zaiena egiten, basikoki, izango dela mobilitatea edo. Zergatik, Horizon Zero Dawn, kasu honetan, nik ez dut jokatu Forbidden West, baina Forbidden West deko mobilitate gehiago, kasu horretan, PvP atalean, Horizon Zero Dawnek deko mobilitate mobilitate maila oso altu bat PvP-ari buruz hitz egiten ari garenean. Makinen kontra burkatzen ari zarenan tabar, dekozu hori mugikortasun absolutua, aldozu lurrera bota, aldozu salto egin oso altu, eta dekozu taktika oso ondo pentsatuak baitare. Orduan, hori VR-en egitea, hori, adibidez, makina baten erasoa, erabat, oza, básicamente, mina jaso gabe, deflekteatzeko edo, dena delakoa, zailtasunak izango dituzte, hori nahiko logikoa da. Baina nola egingo daben, ez dakit botoiren bat egongo dan horretarako, baina ez dakit nola egingo daben realista iruditzeko edo. Eta ja, joku, kakotxon artean normalak, aziz, Marvel's Spider-Man ordenagailuetarako.
Da literalmente joko berdina, baina ordenagailuentzat jendea ibili da hau eskatzen 3 urtez, atera zenetik, literalki, orduan, PlayStation ez gure jokoak ez dira ordenagailuarentzat egonko gainera, no, obrena izan zen hau, ez PlayStation Xbox baino beagoa da, eta jendak PlayStation nahi dituelako esklusiboak, hartu Marvel's Spider-Man eta eraman PC-ra, erosiko dau jende guztiak. Gure jokoak esklusiboak dira, ez ditugu beste plataformetan argitaratuko. Ez dugu aterako Play from Day Zero Xbox duen metodoa, ja. Ja. Itxaron pizkat. Ja. De Callisto Protocol. Absolute gore, maximum Fire Strike. Osea, ez dakit nola egin daben, baina benetan planteatuko dut olan. AAA gustatzen zaienentzat, hau da, basikoki, goratzen duzu Rainbow Six, ezta? Rainbow Six, Bugysoftek sortutakoa. Bugisoft esaten du zerbaitatit. Vale, gero atera eben, Rainbow Six Extraction. Zela joko berri bat, zela mierda bat. Vale, orduan, zer egin dabe, hartu dabe Rainbow Six Extraction, eta egin dabe ondo. Así de basiko. Orduan, literalki egin dute joko bat, dala hori zombiekin eta mota askotakoekin egina, eta dela pues hori survival horror bat, baina ondo egin da. Orduan, da Rainbow Six Extraction, baina ondo, eta ez dago egin Ubisoftek, edo Bugysoftek, hobeto esan da. Orduan, zer gehiago eskatu genezaken? Ezer. Vale. Roller Throne. Bi porro, gutxienez. Bi porro. Gutxienez. Hartu dabe skateak, literalki, skateak, eta pistolak. Eta, ale, jun skate egiten, eta pistolekin, beste skateetan doazen pertsonak hiltzen. Horrela komik estilo... komik estilo grafikoekin, bai. Hori izan dozu politegi esan, baina horregatik, bueno, orain ez bi orduan, 3 porro. Gutxienez. Venga, beste badea. Gogoratzen dugu sarean zearen ez dugula sustatzen sustantzia ilegal eta toksikoen konsumoa. Gaming Roomen bez, Euskal Digitalen bez, baina broma egin behar da, sentitzen dut. Vale, Eternights edo... Anime, gay, PvP, gay, JRPG. Nik ezin dut gehiago eskatu. Eta dating sim. Oso importante. Literalmente deko RPG bat, dating sim bategaz. Osea, PlayStation ya da Steam. Hau da, inoiz ikusi ezin genezakena. Tal cual. Osea, RPG, dating sim. Hau da, Steamen, ez dakit. Steam plataformaren katalogaren 135 gutxienez dinot, osea, eta gainera anime motako animazioekin, zergatik japonerrak direlako. Vale. Eta japonerrak horrelako gauzak egiten. Japonerrak direnez, bueno, eutxiko diegu. Japoniatik ere etorri zaigu Street Fighter 6. Obra maestra absolutua. Osea, ez dago gehiagorik. Osea, hartu dabe Street Fighter, egin dira mota guztietako portak, ez dakit zer, claro, Bandai Namco basikoki beldurra zuelako sortzeko joko berri bat, saga mitiko batena. Orduan zer egin dabe, hartu dabe joko berdina, eta atera dute 1000 alditan, 1000 kontsolatan. Baina grafiko berekin, jugabilitate berekin. Eta hemen, bota dira pizkat, jortira pizzinara, eta esan dabe, bueno, egingo dugu joko berri bat. Eta dute Street Fighter, baina RTX on izango balitz moduan, literalki. Orduan, sortu dabe, zerbait, ez da realista, baina bai dala gaur egungo animaziora moldatua basikoki, osea, da oso ondo eginda, eta esan dabe, baita bez saltuko dizugu mundu zabala. Bai. Mundu zabala, literalki, mundu zabala, Street Fighter izango dau jugabilitate bera, gaur egun, ez dakit, Dragon Ballen, hori, no esango dugu hau. Dragon Ballen burruka jokoen antzekoa, berdina, jugabilitate bera, baina izango da Street Fighter bat. Eta bere pertsonaiekin, bere jugabilitateekin, eta guztia. Eta ja de paso, mundu zabala. Ale, pati, hartu. Gainera, mantendu dute Street Fighterren mekanika klasikoa, hau da, konbateak dira linealak, eskerra eta eskuinera joaten. Bide edo, bai. Bai, bide estilo horretan, baina gero kasu mundu ireki bat, hiru dimentsiotan, eta estilo grafikoa oso ona da. Eman digute zehazki nahi genuena, literalki. Tunic. Dekoguz bi atal honetan, direzela indiak. Dekoguz Tunic eta Season Letter to the Future. Tunic. Bai, baina nahi doaz egin behar batera.
Tunic izatez da, bista isometrikoa duen bideoko indie bat, puzzleak hori dituena, eta deko baita be, hori, apartatu grafiko edo, atal grafikoan, da marrastoa izango balitz moduan, bai, marrazkin antzekoa, baina borderik gabe, orduen ikusten da oso txibi, oso minimalista. Da joko oso polita, eta joko oso erlasantea, baina erlasanteagoa dena onda, Season and Return to the Future, dela Aitor Marañonek gaming room batean, duela bi uste dut, edo, Bai. aipatu zuen bideojoko cozy bat, dela bideojoko lasai bat, historian zentratzen dana, eta bar, kasu honetan dirudienez, ikusi dugunaren arabera, hori darazoa bideojoko kosiekin, gehien adirezela animazioak, orduan sorte hon asmatzeko zeren inguruan doan bideojokoa, dirudien arabera, ikusi duguna da, hori, eguneroko bat bete behar dugula, argazkiekaz eta esperientziekaz, eta jenderekin hitz egin, eta historiak ikusi, eta bar, orduen horrelako zerbait. Pinto nadeko, baina nik gehiago itxaron nahi dut zerbait esateko. Hau da gehien, esan dezagun, abstenitu nahi zena, eta jende askok, hori, genero honen inguruan gehiago dakiena, esan dau, hau dala interesa sortu dion bakarra, orduen dinon di, Street Fighter 6, non zauzu. Baina, bueno, hori da pizka bat nire deliberatua. Eta azkenik Final Fantasy amasei. Absolutamente O sea, bideojoko hau da ez deko titxiko honetako. Final Fantasy izan ditu etapa oso onak, izan ditu etapa oso txarrak, depende nori galdetzen diozun. Baina, eltzen ari gara errealismo maila batera zentzurik ez dauana. Eta horrez gain, ez soilik hori, baizik eta heldu garela baita be, animazioak, baina animazioak in-game, esan ezagun PvP baten barruan, hori, Ultimate bat botatzeko animazioa, izaten ari dela bideojokoaren animazio baten mailakoa. Osea, literalki, baina zauzu, hori, eraso bat botatzen norbaiti, esan dezagun, edo magia, edo zerbait. Baina gauza da, botatzen izarela zeu, PvP baten erdian, eta HUD-a jarraitzen dago hor. Baina dekozu animazio bat, literalki bideokoaren animazioaren mailan. Eta dekozuz horrelakoak 18, 2 minututan. Osea, benetan, ze mailatara heltzen ari gara. Honek ez deko zentzurik. Probatu barko joko hau, ez do probatu Final Fantasy, egia esan, duela gutxi, aterazan, kontroversia asko sortu zuen Final Fantasy 7 remakea, baina Final Fantasy amasei begira otako diot, eta agian probatuko baita be. Uste dut ateratzen dela 2023 orduen oindik dekogu denbora horretako, baina zelako potentzia. Horiek izan dira aurkeztu direnak State of Play honetan, gainekoa. Ez dakigu beste bat egingo duten eiruaren aurkezpena. Nik esango neban ez, oso denbora gutxi izango zutelako bat eta bestean artean. Baina agian PlayStationek zerbait aurkeztuko dau. Agian Xboxekin batera. Claro, aurten segertatu da eiruarekin. Erantzun azkarra zera da. Bueno. Ez dau, basikoki ez dau. Dekogu Summer Game Fest. Eiru, como que ez dau, gure musika bezala. Bai, eten da justo esan duzunean Momentu perfektua. Osea, musikak badaki, noiz hitxegin behar dagoen, eta noiz ez. Eta zer esango dudan. Eskerrik asko musika. Ez horregatik. Ni kontrabetzen dut, baina hori beste kontu bat da. Eskerrik asko musika. Bueno, eirua aurten bertan bera utzi dut uste dut duela, ja programa batzuk komentatu genuela. Ilabete bat edo, ilabete terdi. Bai, gutxi gora bera. Orduan, aurten ez da egingo, eta Summer Game Fest hori ordezkatu nahi du. Ordezkatuko dau. Tal txori edo tarte txori. Claro, Summer Game Fest ekitaldi bezala egun asko hartzen dituen ekitaldia da. Bai. Eta zehazki, ekainaren 3tik uztailaren 22, baina claro, ez dira aurkezpenak egongo egun guztietan, claro. Eta batzuk izango dira lehenago eta beste batzuk ostean, eta alan dabe atxikituko dira pizka bat ekitaldi honera PlayStationek egin dagoan antzera. Claro, orduan, aurkezpen handiago edo luzeago bat ikusiko dugu PlayStationen partez? Neuk ez nuke esango. Oso denbora tarte laburra izango zutelako horretarako, eta gainera era honetan geratu dira
de por sí Summer Game Fest zabaltzen, utzi dabe listo ja, amen goian. Non? Osea, es que ez da ikusten. Eta alan dabe, jarri kamara orokorra. Utzi dabe listo ja, amen. Eta nau zabaiaren kontra. Osea, Bai. literalki. Utzi dabe listo ja hor, ekitaldia zabaltzeko. Osea, Xbox sorte hon, benetan, Osea, eta badakigu Xboxek egiten dituela gauza oso onak, eta gauza oso desenteak, eta ematen digula nahi duguna. Sorte hon Xbox, benetan. Ba, bueno, hori izan da ordun State of Play, eta ikusiko dugu udan zehar beste enpresek ze aurkezten dut. Let's go! Eta hemen egongo gara horien gainetik, ba hori, gure ahotsa ipinteko. Que se ha olvidado. Bueno, gaizka, sarean sareko historian momentu bat... No, historia es, Iñigo, historia es. Sarean sareko historian momentu batzuk gako dira, eta momentu batzutan aldaketa batzuk egiten ditugu gure historia markatzen dituena. Neuk esan dezaket. Zer? Zer ez duzen esango dara. Badakizu zer esango dan. Ni birpaso bat egitera, ni joan. Orduan ez. Gaur egun, adibidez, sintonia celebreak eta ezagunak dauzkagulako, Orduan adibidez, zu Amazonen asistentea aipatzen baduzu, Alexa. hemen entzuten da. Adibidez. Meme hori sartu dozo gaming roomen baita be. Bai, hori egia da. Ez deko zu justiziarik Iñigo. Edo duela hilabete batzuk ere bueno, hilabete, uste dut ja urte bat daño gehiago estrenatu genuen Berri Azkarrak, sarean zehar. Baina, bueno, baita beste sintoniak izan ditugu, adibidez. Orain ez dekoguna, basikoki. Orain ez dekoguna, birpasa egiten ari bezalako. Adibidez, Soria industria ministroa bezala zegoenen, egin genuen Komediaren kluba. Mitikoa. Gogoratzen Baina duzu, hor ezta? duzu erabili Putinentzako gerra bitartean. Ez. Zelako mespresua. Ba bai, eta gaur beste sintonia berri bat estrenatuko dugu. Pasaden programan komentatu genuen, beste sintonia hori prestatu nahi genuela, eta, bueno, tokatu da programanetan, Borja ez da buena, sintonia hau estrenatzea. Egokitu jat neuri orduan. Bai, ala da. Borjari beste agur bat bidaliko digu. Bai, nik esan nahi diot zorionak lehen muteatu nauzulako, ez deko zu baita be justiziarek Iñigo, Borja zorionak, benetan. Ikusi zintudan duela egun batzuk, orduan jada esan nizun pertsonan, baina berdin dio, zorionak. Esan behar dizut, hau, traizio bezala... Traizioa! Artzen ari dut, ni fuera interno pentsatzen nahi dut, sintonia bat estrenatzen dugu, eta ez dago Borja hemen. Hau, ez zen gertatzen 2012-tik Europar Batasunen berriaren sintonia originala estrenatu genuenean? Bueno, Iñigo, ez dakit, jarri pizka bat egunera, eta konturatu hau, gertatuko dela, hainbatetan. Emozionala jarriko naiz, eske momentu hau. Badekogu clickbait Iñigok negar egiten dau, sarean zehar 337an. Bueno, alturron, sintonia estrenatuko dugu, komentatu genuen pasaden programan, Elon Musk
esaten dituen txorradei buruz hitz egiteko izango dela, eta hori da Tximinoaren sintonia. Tximinoak esan du. Hala da, We're in the Money, Gold Diggers pelikula honen musika hartuko dugu, Elon Muski buruz hitz egiteko, eta kasu honetan ez da berri oso teknologikoa, ez duelako teknologiari buruz hitz egin. Elon Musk teknologia da, izatez, bera, reptiliano erdia da, mutikoa. Elon Musk Iron Man bezala da, Iron Manek neure respetua dauka, Elon Muskek ez, orduan berdina ez dira. Nola botatu duzu. Elon Muskek deko ambizio oso altua, eta hori niretzat ona da, izatez neuk ere badeko dalako, baina neuk ez dut inor kaleratzen horregatik. Osa, como que no. Kaleratu baino ez duzu inor zapaldu nahi. Eta kaltetu erez. Orduen, neuk deko daz neure ambizioak, eta lortzen badoaz edo ez dut inor kaltetuko. Baina mutiko ni, guztia berdin zaio, eta orduen, uste du egin aldauala nahi dagoana. Orduen, como que no. Elon, heitxe lurrera pizka bat. Zara Elon Musk, baina berdin jat. Zara pertsona. El liberalismo, amigo. El liberalismo es. Liberalismoa nahu ikasten ni orain. Ez hitxegin sistema politiko ninguruan. Bai. Nahiko dekot, ja. A ber, egia esan da, Amerikarrek, bueno, estatu batuarrek orokorrean egiten dituzten gauza batzuei buruz. Ulertzeko ze gertatzen zaien haien burmuinean. Aipatuko dodaz iru soilik. Iru. Lehenengoa, Sweet Home Alabama. Bigarrena, Florida Man. Hirugarrena, Texas. Nahiko aipaturik. Ulertzen badituzu referentziak ondo. Ez badituzu ulertzen, ulertuko dituzu, elasa egon. Sweet Home Alabama jartzea nahi duzu? Venga. Ez dut jarriko. Ez dut jarriko hori daukalako, olako copyrighta. Eta logikoa. Deko horrelako copyrighta eta deko bikoitza memetan. Hori egia da. Dena den, Elon Muski buruz hitz egitera etorri gara, eta kasu honetan tipo honi okurritu zaio esatea publikoki eta gainera oso argi bere lankidei eta orokorrean bere enpresako pertsona guztiei 40 ordu astero lan egitea. No, 40 ordu astero fisikoki lan egitea oso gutxi dela. Bai. Basikoki etorri da Elon Musk eta esan dagoena da telelana edo etxetik egindako lana, pues hori, pandemia egunetan eta bar oso ohikoa izan dana, basikoki, eta logikoa da. Claro, enpresa batzuk mantendu dabe sistema hori, eta dirudinez bat Tesla horietako bat da. Izan daitek ere, era mundialean lan egiten dagoen enpresa bat izan da, logikoa izan daitekela baita be. Baina gauza da Elon Muskek esan dagoela, ez etxetik egindako lana, ez da produktiboa, sarie pertsona oso bagoak, eta ez dozuelan egin nahi. Orduen, 40 ordu astero, basikoki, ofizinan, direla, basikoki, astelenetik barikura, 8 ordu egunero. Lanaldi estandar bat. Gauza da, claro, esan dau, lehenengo gutxienez eta bigarrenik ofizinan. Zer esan nahi dago horrek, 40 ordurik luzatu alde direla, ofizinan gehiago ordu izatera, eta etxean gehiago ordu gehiago izatera. Orduen, zein da gauza? Entorri dela baita be, mutiko figura hau, eta zer esan dau Elon Muskek? Ez, neuk, 2018 esan eban, neuk heldu naiz lan egitera 120 ordu astean. 120 ordu! Ez badakizu esen bat den hori, egin dizuet kalkulua ni pertsonalki, ez da horregatik. Hori da, astelenetik domekara gelditu gabe 17 orduko lanaldia egunero. Dekozuz 7 ordu lo egiteko bukatu bezain pronto oera botatzen bazara eta lo egiten baduzu del tirón. Hasi arte. Eta ez baduzu jaten, ez edaten, ez dau paronik, ez dau. Orduan da hori, edo Elon Muskek esan dau lan egin dauela amestu egiten zuen bitartan, baita be. Lo egiten zuen bitartan, lan egiten dauela. Zergatik bere ametsak grabatzen dituelako eta erabiltzen dauelako sistema hori gero egiteko kotxe hobeak. Ez dakit. Osea, Elon Muskek deko grillada bat buruan, zentzurik ez dekona.
Claro, gainera, Europan egiten diren gauza, Europan dauzkagun eskubide batzuk, gainetik pasatzen dituen hitzak dira. Adibidez, esaten du, 40 ordu astero egitea dela lantegietan eskatzen, langilei eskatzen zaien, baina gutxiago dela. Hau da, kotxak fizikoki egiten dituzten pertsonek 40 ordu baino gehiago lan egiten dute astero. Behitu, oso ona da hori esatea. Holan ikusi alda argi eta garbi dela esplotatzaile hutsa. Badau, jata, horregaz, nor nahi du jarri denuntza? Neuna zenengoa. Nor batuko da? Change.org bagoaz. Change.org. En fin, beste partetik ere, Twitterreko langileek demostratu da arrazoia zutela, bere alderak edo bere keskak esan zituztenean Elon Musken konpainiaren erosketaren ostean esan zuten, egin ez dan erosketa. Momentuz, burutu ez den erosketa, baina haiek pentsatzen zuten agian hau honek suposatzen du telelana bukatzen zaigula. Twitterren telelana betirako, haiek langileak nahi badute, telelana betirako egin aldutelako. Eta gainera, pentsatu behar dugu, estatu batuetan lanera joatea ez dela 10, 20, 30 minutuko bidaia. Kasu askotan... Commuting da oso luze. Kasu askotan, ordu bat baino gehiago ematen dute joateko lanera. Orduan, claro, telelana egitea haientzat oso onuragarria da. Badau beste arazotxo bat, eta hori plantatu zan duelazte batzuk baita be, estatu batotako jendeak plantatu eban nagusiki. Baina nan dabe, ia jende guztiak plantatu eban. Eta da, urrengoa, jendeak esan dau, lanera joateko behar den denbora, lanaldiaren denboran kontabilizatu beharko litzatekla. Edo, orduan, arazoa zein da? Arazoa urrengoa da. Agian horrek suposatzen dau, astero galtzea 10 ordu, lanaldiko 10 ordu, dela burrada bat. Baina agian ideia hona izango litzatekena, eta nik hori pentsatu dut, izango litzateke denbora tarte bat, zehaztea. Orduan, imaginau pertsona batek esaten dagoela, bale, ez dakitzen bate radioko zirkuluan, behar dozun denbora etortzeko direz, 55 minutu. Orduan, hemendik kanpo, zirkulo horretatik kanpo bizi bazara, oso ondo, hau da, eukiko dituzu 55 minutu lanera etortzeko, eta kontabilizatuko dira, eta gehiago tartzen baduzu, sentitzen dut. Claro, hori ez dira kontatzen. Claro, hori praktikan, adibidez, Iñigo Rojonen alderdia, azken hilabetetan ireki ditu eztabaida batzuk 36 orduko jornada martxan jartzeko. Hori da 6 ordu 6 egun. Claro, 6 ordu 6 egun edo uste dut direla 4 ordu gutxiago, 45 minutu gutxiago, horrela gutxi gora bera, egunero. Horrek suposatzen du, hori, jatea eta etortzea, denbora extra horretatik kendu aldela. Hori, bai, nik uste dut kontabilizatu barko litzatekela hori, estandar batean, baina, klaro, zuk tarratzen baduzu denbora gehiago lanen etortzen bizi zarelako urrutiago enpresak zehaztu duena baino, pues, es lo que hay, osea, sentitzen dut asko. Baina, margin hori zehazte agian ez litzateke ideia txarra izango. Gauza da baita be, horrek dekola, atalona eta tartxarra. Zein da, gauza, imaginatu pertsona bat bizi dela, 45 minutuko tarte horretatik, 40 minutuko distantziera. Pues, perfecto, badeko zaztuta, baina pertsona bat bizi bada, 10 minutuko distantziera, pues, claro, lan gehiago egin bardau beste batek baino, eta kesatu egingo litzateke, eta logikoa iruditzen jat, baina, es lo que hay. Oso izango litzateke regulatzen, baina ideia hona da. Mila sistema daude, baina kontua da, Elon Musk esan duena burrada dela. Grilla da! Eta gainera, esan du ere, argita garbi, ere plantillaren 10% libratu behar dela. Hori dira, 10.000 pertsona baino gehiago, Ojo! 10.000. Ojo! 10.000 estatu batuetan soilik. Tiponek ez dauka lotxarik, ez dauka eskrupulorik, eta ez dauka desentziarik. Básicamente, un trozo de mierda. Eta esaten dugu gazteleraz, euskaldunek ulertu ez desaten. Bai. Sondo, Iñigo. Un trozo de mierda, además, de esta caliente que irradia calor, o sea, horrelako zerbait. Claro, nire... Ez deko justiziarik, ez da justiziarik. Barkatu, nire Elon Muskekin gertatzen zait boxeko pedazo mierdekin bezere. Box.
ze gertatzen zait, parte batetik, pentsatzen dut, hauek kritikatzea ona da, edatzeko, hau ez dela normala, mesua ez dela normala, eta ez dela jasangarria. Baina, ze kejadeko zuzuk boxekoekin? Esaten dozu box de Fórmula 1 vale. Formulari buruz beste podcast batean hitz egiten. Dinot, horregatik esan box. Pues askotan egiten dalako. Bai, box alderdiarekin. Vale. Orduan, Elon Musken mezuak edatzea, parte batetik balio dugu esateko, hau, zoramen bat dela, baina beste partetik kontatzen dugu ze kontxo esan duen Elon Musk. Orduan, beste bosgora gaiu bat ematen diogu. Eta horretan, esperientzia deko geuk baita Inigo? Bosgora gailua, fama txarra badere bosgora gailua ematearen inguruan. Badeko gu esperientzia geuk. Zeri buruz? Zer uste dozu esaten ari nazela? Ez dakit. Ez daki, Inigo ez daki. Jarri zeure lehen planoa. Inigo que ez daki, ez? Ez dakit zari buruz hitz egiten nahi duzu momentu honetan. Ez daki, Inigo. Fama txarra di buruz. Bai, fama txarra di buruz. Haterren inguruan. Bueno, es que YouTubeen gauza asko esaten dira. Eta txorrada asko esaten dute hor egiten dituzten pertsonek. Claro, Inigo, zondo. Bueno, orduan, horretan nago, orduan, parte batetik, sintonia hau estreinatzea ilusioz beterik egiten duzu. Ilusioz beterik egiten dut, baina beste parte batetik, agiat da, sintonia hau erabiltzen dugun azken programa, porque es que ez dut A ver, gauza dera honetan, jendak ikusten dagoela Elon Muskeri boikota egin behar zaiola, eta hori ikusten dutenean, pues, oso ondo, arazoa zein da, Elon Muskek deko Tesla, eta ez dago Teslaren mailan jokatu aldauan enpresa. Baina boikota egin behar basaio, o sea, el meme este de se holdea con cojones, boikota egiten badugu, boikota egiten dugu con cojones. Hau da, esaten hombre, dugu, egiten dugu ondo, bai. Bere produktuak, bere zerbitzuak eta bar, ez dugu konsumitzen, eta ez du konsumitzen, Inigo, lasa egon. Eta bere mesua ez dugu edatzen. Ez du konsumitzen, Inigo, lasa egon. Eta boikot bat egitea, arrazoi politikoengatik beti konsekentziak dauzka, eta beti zerbait galtzen da. Ez, baina hau ez da hainbat arrazoi politikoengatik. Bueno, politiko edo... soziala baino. Osa, hau ja da sindikatuen gauza eta horrelako gauzak itxegin barri momentua. Politiko eta soziala batera dijo. Bai, baina ez. Así, entre tú y yo. Bai, baina ez. Osa, bai, baina ez. Sortzen direz ideologiak. Bai. Inigo, nau langile mugimendua ikast. Langileen eskubideen kontua ez da bakarrik kontu sozial bat, kontu politikoa da ere. Hombre, langileen eskubidak eta bar, askotan sindikatuak eramaten dituztelako, eta sindikatuak dira ideologia politiko baten izenean hitz egiten da benak. Osa, eta hau horrela da. Porque langile mugimendua 19. mendearen bukaeran. Sentitzen dut deko selektibidadea lau egunetan. Osea, lo que hay. Es lo que hay. Lo que hay. Oso ondo. Gauza bat erabaki dut momentu honetan. Zer erabaki dozu, Inigo? Zuzenean, geratzen zaizkigun berri askarrak formatuan egin. Oso ondo, egin ditzagun. Orduan, maida zu segundutxo bat berri askarrak moldatu behar. Eta bi behar badozuz baita. Basikoki, kontu guztiak ondo egiteko. Eta, bueno, bitartean, Inigo prestatzen dagoen bitartean, nik esango dut, programazio baino lehen, egin dugula hori, gidoitxo oso laburtxo bat, eta izan doguz 5-6 berri. Eta Inigo esan dugu, soilik, eta bigaz bete doguz, izan dozu. Eta bigaz bete dugu 45 minutu programan. Orduen, prauz. Vale, hori esan da, guazen zuzenean berri askarrak egitera. Berri askarrak, sarean zehar. Eta non dago nire faderra. Eta berri askarretan hasiko gara Netflixeko akontu partekatuen sistemari buruz hitz egiten ez da bideako enpresak espero zuen bezala. Asia maieratik, hori da. Sistema berria Peru, Chile eta Costa Rican hasi da, eta kasu askotan ez dute detektatzen akontu horiek partekatu direla. Besteetan, presio igoera... Beste kasu askotan, presio igoera aplikatzeko nahian, erabiltzaileak baja eman dute. Hemen uste dut ere aplikatu nahi zutela sistema, ez dakit nola egingo duten, noiz egingo duten, edo zeren arabera, baina neuk ez nuke egingo Netflix, replanteate las cosas. Replanteate las cosas, hor dago. Epa. Europar batasunaren berria. Ez, bestea da. Konpatuko dugu.
Kontatuko dugu ere 2014an baino lehenago kaleratutako iPadak bizitza berri bat izan dezaketela. Linux instalatu daiteke, M1 txipa duten gailuetan, enpresa honenak, Applenak, guztiok ezagutzen duguna, eta retro gaming bezalako jarduerak aurrera emateko tabletak sortu daitezke metodo negaz. Baita be, pantalla inteligenteak, tipo Alexa, eta antzelakoak. Linux sistemaren garatzaia den Konrad Diptziok sortu du sistema hau, uste dut, izango dela Dinamarkako edo, eta iPad Air bian Linuxen 5.18 kernelarekin pistea lortu dute. Izatez, datu bezala, datu kurioso. Nik bilatu dudalako, nik deko dalako iPad Air bi. Zein da datu kuriosoa? iPad Air bia kaleratu zela 2014an. Ez 2014 baina horrenago. Baina lortu dabe bardin, orduen agian 2 urte barru nik dekot pantalla inteligente bat. Alexa bezala, ale. Bera guztia zaten badu. Matematika gamifikatua aurkeztu dute. Matematika gamifikatua existitzen zan nik 6 urte nituenetik. Eta gaur egun badekodaz ia 18. Orduan, imaginau. Samsung eta Edelbibesek eskuntzarako tabletak sortzeko akordioa lortu dute. Eta Matific, matematika gamifikazio plataforma erabiliko dute. Hau arabera emateko. Honen bitartez, 2005 jarduera baino gehiago iritzeko dira gaio hauetara, egongo direla bereziki prestatuak matematika gamifikazioa eramateko, hau da, matematika klaseetan dekoztu table bat aurrean eta jokatu, buena suerte, eta gaiuak baita be testu liburuak konsultatzeko atala ere badu. Zergatik, pues testu liburuak beti existituko diralako, sentidut asko, Elon Musk ez duzu lortuko zure testu liburua, jo que se, audioliburu batean bihurtzea, como que no, porque X ber iru idazita ikusi behar dut. Eta azkenik gurasoen 48ak bere seme alabak interneten kontrolatzeko sistemak erabiltzen ditu. 10 eta 15 urte bitarteko umen 98ak, zenbaki oso altu bat, internetera konektatzen da ia egunero, baita be adingaben 70ak baino gehiagok badeko mugikor bat, eta 145ak jokatzen dau bideojokatara, adin horietan, eta datu horiek nork eman dizkigu, pues Kasperskik. Eta nahiko fidagarriak esan. Eta pantailen aurrean umek ematen duten denbora kontrolatzea gomendagarria da, psikologo guztiek, psikiatra guztiek, industriaren inguruan zerbait dakiten edonork gomendatzen dau, eta baita sare sozialetan ematen duten denbora ere, claro, hain txikiak izan daumeak, baita be haien presentzia eta haien segurtasuna neurtzeko, gurasoek erabaki izan dutena izan da, kontrol parental bezalako sistemak ezartzea, ia gailu guztietan, eta baita historiala eta antzeko sistemak kontrolatzea. 51 kontrolatzen dago historiala, 10 eta 15 urte bitartean, eta hori izan da, bizka bat, berria. Eta hemen ez duzu txisterik egingo? Zer txiste nahi duzu, Inigo? Titulol. Bueno, gaizka, orain ni tartetxo batez protagonista izango naiz. Berri askarrak utzi dizkizu denez, nire txanda da, eta kasu honetan titulol honetan, bilatzen dugu berri bat, nire harridura, aserrea edo barrea edo dena delakoa, bilatzeko. Titulol hau zuzenean programa hau grabatzen zen bitartean, eginda batez ere ez daukagunez Borja Arbosa literalki, baina kendu hori ez da irakurtzen laza egon bai, ni irakurri dut argi eta garbi irakurri hobeto ez kendu hori hori ez dela garazia zuzenean prestatu dugu Borja Arbosa ez dauenez Mikel Carmona bilatu du edukia eta orain eskerrik asko produkzioa kontatuko diguzu zer daukagun gaur titulolean. Pues dirudienez Google Fit plataformak pasadan urteko martxoan bere funtzioak eta zabaldu zituen, eta orain Google lan egiten ari da estula eta ez dakit nola zaten da ronkar euskeraz, ez dakit. Baina, lo egiten dugun bitartan egiten dugun soinua. Vale. Hori monitorizatzeko Android sistema baten
bitartez edo hori monitorizatzeko. Zergatik, pues hori galdera oso ona da izatez eta ez dakit. Ez dut ezer Osea, ulertu dezaket, ulertu dezaket, hori monitorizatu nahi izatea, bihotzak daukan abiadura, taupadak, jo que se, loa badan ona, badan kalitatezkoa edo ez badan kalitatezkoa, osasunaren atal garrantzitsuak direlako. Ni zentzua topatzen diot. Estula. Bai, estula eta zurrungak. Hori oraindik, baina estula. Bai, zergatik. Adibidez, asma duten pertsonentzat sintoma bat da bakarrik estula egitea. Agian min pizka bat nabaritza, baina batez ere estula egitea. Bale, esango dut gauza garrantzitsu bat. Esan zenbaitetan gertatu jatzun gauz kainean, zenbaitetan gertatu jatzun urte honetan, momenturen batean zauzela edo hitz egiten, edo ibiltzen kaletik, edo berdin jat, eta dena delagatik, listua irenste duzula, tokatzen ez zaizun kaletik, eta azten zarela estula egiten. Zenbat alditan? Azken urtean. Azken zibira betetan edo. Azken urtean gehiago gertatu zait maskara eramatetik ez eramatera pasatu garenean, kasu batzutan edo egoera batzutan maskararekin ez nuela estura egiten. Baina hori da zu alergikoa zarela gauza erdietan. Ez da alergiari buruzko kontua, baizik eta adibidez, obra batetik pasatzerakoan maskararekin ez du estura egiten, baina maskararik gabe, bai. Baina nire gertatu jat baita be, maskararekin egotean, hori maskara barruan dagoan airea, azken batean nik askotan egiten dut estornudar. Bai. Básicamente, orduen, gertatu jat askotan, claro, maskararekin egonda, ezin dozu maskara kendu horretarako, precisamente delako askoz beharrizkutsuagoa. Claro. Osa, botatzen duzulako airea, 150 kilometro orduko abiaduran. Bai. Orduen, zein da arazoa? Claro, hor geratzen dana idea dela oso zikua edo alderantziz, oso urtsua edo. Bai. Orduen, azkenan horrek ematen egustan ez dula. Bereziki oso zikua zenean. Orduen, nire gertatu jat guztiz alderantziz. Osa, kendo maskara eta ganaz askoz bela, zaila gorregaz. Baita be, galdetu dizut galdera retroaktibo edo bat delako. Osa, ni gertatu jat 10.000 alditan listuari estu dudala, tokatzen ez jatan kanaletik, eta azten zarela estu egiten logikoki. Eta mi fitak, hasiko litzateke modo, bota lurrera, arnaza hartu, no seke, deitu bat bira, porque no, ez jat ezer gertatzen, naz tuntuna, eta irentzi dut listua tokatzen ez jatan kanaletik. Bueno, Mikel, esan behar dizugu barkatu, titulol hau bosterako manduela. Osea, ez da zazpikoa izan. Bueno, zuk esan dozu bost, baina nik egingo dut nire irakasleak egiten dagoen moduan. 4,7 hobeto egin aldo zuelako. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu. Idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Espera. Momentu aproposenean agurtzen dugu programa hau. Absolutamente bai. Komentatu delako Borja Arbosa gure edukien zuzendari maitea. Bideo ikusten ari bazarete, botauduan soinua izan da horregatik, bale? Bai. Eta gainera, gaizka esaten duelako, hemen sintonia ona daukagula. Sintonia hau da Gaming Room sarrera eta bukararen mailakoa. Eta fíjate esaten arena zela, Fíjate esaten arena zela. Eta de hecho, uste teko gula drop. Como que bai. Hemen daukagu drop bat. Bera, baina drop. Bueno, suave. Baina, orain gora doa. Bueno, gora doan guztia, badakizu inigo. Ja usten da.
Bai, sintonia ona da. Eta ez dozu aprobetsatzen inoiz, oza, por favor. Ez dut esango ni hautatu dudan, baina sintonia egia da ona... Ez dozu esango zuk hautatu duzunik, Inigo. Ze? Ez dozu esango zuk hautatu duzunik. Ez. Baina esan dut. Bueno. Ba hori Borja, deko zela sintonia oso ona. Ba, onaino zehar 337 hau ez dakit teknologiari buruz asko hitz egin dugun. State of Play. Teknologia nahiko, State of Play. Bideojuegoi buruz. Eta listo. Dena den, gaizka eskerrik asko gurekin bat egiteagatik eta Borjaren ordezkapen barkatu. Ez ordezkari. Bai, bere izenean hitz egiten duzu. Bai, zer esan dut nek programazio danan, neu Borja Arbozanaz. Ordezkarianaz? Vale, eskerrak eman dugu diogu ere Borja Arbozari, txatean dagoelako eta bera baita ere eskerrak ematen digugulako saio hau egiteagatik, eskerrak bidezkoak dira, osea, azkenean, astero, bi astetan behin egitean sarean zehar, bere lana ematen duelako, eta Borja, te queremos, lo. Básicamente. Baita ere Mikel Garmonari berrikuspen teknikoaren egon delako eta baita edukien zatitxo batean eta irratietan dauden Entzule ere, baina baita ere ekoizpen eta teknikari talde. Hau da, la magia de la radio. La magia de la radio. Oiek bai direla la magia de la radio. Esan dakoa, 2 aste barru berri zengo gara hemen, euspero dugu Borja Arbozarekin hemen edo Skype edo dena delakoa bidez izatea, eta bitartean, espero dugu aste ona pasatzea, ondo egotea, eta guzti oiek. Eta esan bardot, sentitzen dut Inigo benetan, eta sentitzen dut Borja benetan, ekainan sartu gara ja da, bai. Ekaina, 2022ko ekaina. Zertitan nago, orduan ekaina da. Bai, orduan, gauza da, 2022ko ekaina, Euskal Digital, se vienen cositas, gente. Gauzatxoak etorriko dira, jendea. Zuk badakizu zenbat gauza dekogun buruan, ezta? Eta zenbat gauza egin behar ditugun. Ni buruan gauza asko ditut. Vale, eta zuk dakizu zenbat gauza egin behar ditugun etxe honetan. Ni buruan daukadan gauza asko egin behar dira etxe honetan. Eta neudeko bazanak baita be. Baita esan behar dizut ni sarean zehari buruan daukadana da urrengo denboraldi bat egingo dugun edo. Hombre, hori pentsatuko duzu, baina hori da, como el hormiguero, hilabete bakoitzaren bukaeran. Baina gauza da, 2022ko ekaina, Euskal Digital, sintonicen sus relojes, gauzatxoak etortzeko daude, bai. Gauzatxoak etorriko dira, gauzatxoak etortzeko daude. Gaizkak esan du, eskerrik asko zaio entzutegatik, eta hurrengo arte, aio! Eta kanpoan gaude, let's go!